Inés. Yo espero que esto sea la distancia que me acerca un poco. Yo creo que sí, yo creo que estás bien. Sí, bueno, y si no se nota. Si no, es el Tú sí ves que se oye mucho. Está bien, pero sí. Dice que te has puesto. El señor me está diciendo, pero sin ser Más cerca. Bueno, buenos días. Egunon, ongi etorri prentsa aurreko berri batera, Donostia zinemaldian. Dakizuen bezala prentsa aurreko bikoitza da. Alde batetik aurten Donostia saria emango zaio Pedro Almodobarri, baina gainera la habitación de al lado aurkeztuko dugu. Atal ofizialean aurkezten dena proiekzio berezi batean, eta dakizuen bezala etorri berria da Veneziako urrezko olioia irabazi ondoren. Hemen dugu bere ekipoaren talde garrantzitsu bat aurkeztuko dizkizuet, ezagutzen dituzue. Eta noski galdera txanda erekiko dugu asko zaretelako eta esku asko daude altxata. Beste muturretik onaino dugu Raul Arevalo antzezlea, Victoria Luengo antzezlea, Pedro Almodóvar zuzendaria, Tila Swinton antzezlea, Juan Diego Boto antzezlea eta Melina Matthews antzezlea. Hasiko gara, Maria Guerrak galdera bat du, bera izan da eskua altxatzen lehena. Difícil decisión. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Kaixo, egunon, zorionak Pedro, zorionak denoi hemen egoteagatik filma honetan, film bikaina. Bai, zorionak jendea atera da negar malkotan, kaletikan esan dit bikote batek. Gustatuko litzaidake kontatzea zeintzuk dira zure sentibenak gaur, egun euritsu honetan Donostia sari hori jasoko duzu, eta gero filmari dagokionez, zein momentutan, ze serenitate momentuan zaude filma hau egin ahal izateko, lasaitasun unean altzaude bide. Pues paso, primeramente voy a... lehenik eta behin, un bolígrafo precioso. Boligrafo eder bat erabiliko dut, atzo oparitu zidatenak, afaltzen egon ginen jatetxean, ezakin non egon ginen? Zelai txiki, niretzako txinatarra bezala da. Entzun duzu ez? Honek esan nahi du, atzo iritsi nintzenetik, hogeita urte ordu baino gehiago dira, pasatzen ari naiz, emozio piloa andana sentitzen ari naiz, saria eta filmaren proiekzioak bat datorren nire urte mugarekin, eta egia esan iritsi naizenetik, nago negar malkotan askotan, eta batzuetan ezin izan diete utzi. Nik uste baino unkegarriagoa izaten ari baita, gehiagizkoa egia esan kontrola ez galtzeko. Horrek gogoeta ekartzen dit gai askotan. Hau da, ni egon nintzen lehen aldian, Donostian, film batekin izan zen duela 44 urte. Pepi Lucibon ekin. Oso film akastuna, baina hasiera izan zena. Hau da, film batek 2 edo 3 akats balin bat ditu jendeak kritikatu ditu akats horiek, baina Pepi aintzenain akastuna, eta beraz akatsak bihurtu ziren estilo batean. Beraz, ni horrelakoan nintzen garai hartan lotxagabe hutsa. Bidaia ura, Pepi Lucibomena eta benetan emozioz beteta. Beraz, hotelera iritsi nintzenean, konturatu nintzen, 44 urte hauetan, gauzak asko aldatu zirela oro har munduan eta nire bizitzan. Baina hiri hau, honek oraindik ere emozioak sorrarazten zidan oso sakonak, eta kasu hontan, 44 urteren ondoren bestela bateko emozioak dira. Ez 80ko hamarkadakoak, hau da gara egun hartan bukatu genuen, antzestu genuen, goizeko 8etan bukatu genuen hondartzan, eta gogoeta horiek danak egiten dituen atzoa gaueko 12etan nire hotelean. Baina oso kitzikatuta benetan.
Ez nago erlajatuta une honetan egia esan, zenik ez dut relax sensazioa ezagutzen, baina gainera estitazioan funtzionatzen dut, kitzikaduran funtzionatzen dut, baina bart, horren besteko kitzikadura nuen ezin nuen kontrolatu, hau da burua fresko nuen, eta nik nahi nuen zen benetan kronikaz oso bat egin, egun osoan gertatutako guztiaz. Etzen honena, ze gaur ere zuen aurrean egon behar dut eta burua bere lekuan izan behar dut. Baina 44 urte igaro dira. Garrantzitsuena, nik gogoratzen dudana bintzat da, zuen lankide batek aldetu zian gunean zalantza izan alduzu inoiz zure talentuaz, eta etzen hori kuestioa. Hau da, nik ez dut inoiz nire talentuan pentsatu, ni benetan pentsatzen dut bokazio badut, ni baina askoz ere fuerteagoa dena. Eta ez badut lortzen, eta nire bokazioa zen zinema egitea, ez badut lortzen zinema egitea, izango naiz munduko pertsonik zoritxarrekoena. Enengoen lekurik egokienean, enuen dirurik, ez nuen xosik, ez nuen lagunik, nire bokazioa hori zen eta oso argia zen. Beraz, 44 urte hauetan onena izan da, ibilbide bat izan dut dela. Ibilbide bat izan dut, 23 filma egin ditut, batzuk besteak baino hobeak, baina denak dira nireak. Denak dira nireak, onenak, eta gutxiago gustatzen zaizkidanak, eta uste dut hori privilegio bat dela. Zoritxarrez zuzendari guztiek ezin dezakete esan. Ez ditut kritikatu nahi noski industria batean egin barutena, batez ere enkarguak daudenean, plataforma asko daude, lana asko dago eta eskaintza asko daude. Baina zorionez, Agustini otu zitzaion el deseo sortzea, autonomak izan gintezen, eta benetan egiten genuenaren jabe izan gintezen, baina ez jabea bakarrik diru aldetik, baizik eta erabakitzeko ze banaketa etxean nahi genuen, ze askotan ez da diru gehien ematen zuen banaketa, baizik eta diru gutxien ematen zuena izaten zen, baina sentiberatasun handiena zuena filmari dagokionez. Beraz, jaun eta jabe izatea eta erabaki guztiak hartzea film baten inguruan, zor dio eta guzti, eta el deseo hori, eta arrazoi bat gehiago da, 48 urte hauek ospatzeko. Beraz, ea erlajatuagoa nagoen, dire gaiak aldatu egin dira, noski. Behi biztakoa da ez ditu dela 25 urte ere ez, dienok dakizue, ezin dut ezkutatu nire adina. Eta film desente egin ditut, eta modu naturalean aldatuz joan naiz. Ia modu inorganiko batean, egiten dituen filmei dagokienez eta baita ere bizitzari dagokionez. Duela 48 urte, Bart gaua, gelditu izan banintz hotelean, oso baldintza desberdinetan izango zen. Segurenez enitzen hotelera joango baizik eta gozaltzera, eta pixkat txukuntzera zuek ikustera tortzeko, nire bizitza asko aldatu da zentzu horretan. Baina modu natural eta biologikoan izan da. Bada une bat, erabaki behar izan dudana, gogorra ematen du, baina erabaki behar izan dut, emozioen artean, emozio fuerteen artean, edo disiplinaren artean, lan baten disiplina. Hau da, denbora asko da bakarrik egotea zuretxea, eta denbora asko ere jende askoz inguratuta egotea. Eta hau niretzat gertatu zen 80ko hamarkadaren erdialdean. Eta une horretatik aurrera erabaki nuen zertzen gauzarik koherenteena. Idazten jarraitzea eta filmak egiten jarraitzea. Eta hasieran emozioei uko egitea berez antinaturala da. Ze emozio horiek elekatzen zaituzte, gero pixkanaka heldutasunari esker aurkitu dut emozioak ere badaudela
hainbat errutinetan. Eta hortik hasi nintzen hitz egiten azken filmetan. Aldatuz joan naiz, baina pertsona berbera izaten jarraitzen dut. Baina eguna erabiltzen dut bestelako gauza batzuetan. Eskerrik asko, Maria. Hemen galdera bat, Pepa Kaixo, Pepa Blanes, Cadena Ser. Galdetu nahi nizun, zure 44 urtez, hitz egin duzu, onatorre zinenetik, eta bada gauza bat, oraindik ere asko eragiten duena, Reina Sofia, todo sobre mi madre, aurkeztu zenuenean. Jarraitzen zaituen jende asko, gazteak dira, zure filmak orain aurkitu dituztenak. Ez dakit, zure zinemak nola uste duzu bat egiten duela belaunaldi gazte horiekin denok, horiekin korektatu nahi dutenak? Eta gainerako antzezle galdetu nahi dizuet, nola izan da Pedrorekin bat egitea hain film berezionetan ingelesez da? Abentura desberdinago bat, ez? Aurreko filmekin konparatuz. Bueno, laburra izango naiz, haiek hitz egin dezaten ere bai. Niretzat sorpresa handia da. Eta benetan lausengaria. Atzo, bueno, Madrilen badago erakusketa bat, hot ticketa da uda honetan. Nola esaten da hot ticket espainolaz? Hot ticket, bai, hot ticket. Erakusketa Pradotikan harago betetzen ari da. Betetzen ari dena. Eta hori dago nire harremana Madrilekin. Agustinek bate aurkeztu du, inork ez du esaten noiz aurkeztu berdun joan den urtean, joan nintzen entretenieblas aurkeztera. Eta zinema beteta zegoen, eta publikoa dinetatik zegoen, baina batez ere gazteak zirenia harritu egiten hau, ze antzeuden pertsonetako asko, etzen jaio, nik todo sobre mi madre egin nuenean. Beraz uste dut hor eskerrak eman behar dizkiet plataformei, hori da alderdi positibo boetako bat, plataformei esker konektatu dira eta nire filmak ikusi dituzte, denek ez dute aukera izan, atzera begirakoak ikusteko bere tamaina naturalean, pantalla handi batean, baina ni asko harritzen hau, nik filmatzen dudanean, gidoiek argiteratzen direnean, badago publiko finko bat, LGTBI publikoa, oso leiala zaidana, baina badira Andrea, jende gaztea asko zer ikusi ez dutenak, edo beste aukera batzuk ere badituztenak beren bizitzetan, eta haie iritsi zaie emozio gisa, hau da, 80ko hamarkadan bizi zen pertsona baten eskutik. Beraz, kontatzen dena, zinema oso ankerra da. Denboraren igaroa zinemarekin oso ankerra da. Maixulan batzuk ekartzen baditu gogora aurkitzen ditugu, orain jadanik ez direla maixulan horiek. Nik aitortzen dut denborak aberastu egin hauela. Aberastu ditu kontatzen dituen historioak. Beraz, zorionekoa naiz, orain beraiek hitz egin dezatela. Tilda, zer iruditzen zaizu? Zer iruditzen zaizu edo zer gauza nahi duzunaz hitz egin dezakezu. Baina ze pentsatzen dudan zuri buruz, hori da kontua. Oso pozik nago Pedroi buruz hitz egitea. Dena Pedrori buruz. Hau da, beraunaldi berri bat dago eta gehiago datoz Pedrori bila dabiltzenak eta ikusten dutenak oso belaunaldi egokia da. Hau da, ni hemen nago eserita bere ondoan pentsatuz, bedeinkapen handia dela bera aurkitu izana. Beste batzuek baina duela gutxiago ezagutu izan dut, eta zuek baina denbora gutxiago baina da nire bizitzako erdigune nagusia. Ez bakarrik nire eguneroko lanerako, baizik eta baita ere nik zinema gile maitale egin nahi duen guztia irudikatzen duelako. Eta baina arrezkero fijatzen aritu naiz Pedrorengan, Madrilen ikusi izan du CAS anaitasun dagoen. Hau da, bera pirata antzeko bada,
Eta ni naiz pirata bat eta gutako batzuk, gutako asko, publikoan artean ere piratak maite ditugu, piraten zinema, bai, piratak. Badakizu autodeterminazioa zari garela hitz egiten, araztasun osoa bokazioan eta ikuspegian, bizioan eta privilegioa handia izan du, 2 film egin ditut berarekin, biak atera izan dira bere lehen filma balitz bezala, hau da, zinemagile gazte bat ematen du, dela Pedro Gustu eta grina osoarekin, pasio osoarekin egiten ditu filmak eta erabakiak azken unean zerbait aldatzen du, beraz beti dago hor presente. Eta bere bizitzaren modu hori, lan egiteko modu hori benetan, bedenkapena da, beraz, bera presentzia gisa publiko gaztea erakartzen duenean, eta jaio ez direnak oraindik aurkituko dutenak Pedron zineman, bere 23 film egin ditu orain arte. Hau da, berak duen espiritu gazte hori, hau da, pasio hori, ez du parekorik eta desira hori. Eta zineman sinesten du, gainera elikatu zari baliz bezala. Ez da profesional bat besterik gabe, ni amateur bat ere naizela sentitzen dut, eta mantentzen dut amateur izatearen bandera. Beraz, zinemaren maitalea da, zalea da, eta amateurra hori nahi du publiko gazte batek. Beraz, badaki, Pedro betiko egongo da gure artean. Thank you so much, Tilda. Eskerrik asko, Tilda, Brasilgo di galdera barkatu nire Portuñol, Basati, Rio de Jainerakoa. Caetano Belosok zure zinema definitzen du almodrama bezala. Gidoilari batzuk meta melodrama. Zer dago berriro narratiba melodramatika, hau zer dago zure esperientzian ingelesarekin, orain ikusi dugun bezala The Room Next Dooren. Galdera zein da, zer aldatu da zure lan egiteko moduan, esperientzia ingelesez lan egitean. Bizitza mugimendua da, eta gainera esan du nik mundu guztia bezala aldaketa biologikoaren mendenago, eta ez hori bakarrik. Nik saiatzen naiz nire burua ez errepikatzen, hau da, asperduratik ez egiteko eta etortzeko film baten natura dela abentura. Ziurgabetasuna orduan nik, ez, hau ingelesa dela, baina 22. etzen ingelesez, nik sekula ez dut pentsatzen film hau badakit egiten, nik badut uste sendo bat, hau da, abentura berri bati egiten dio dela. Eta ez da erretorika hutsa, ez da hitz egiteko modu hutsala. Hau da, film bat abentura batean sartzea da. Eta nik ederki dakidana da, ni prest nagoela bizia emateko abentura horretan. Baina ezinezkoa da aurre ikustea ze arrisku izango ditudan aurrean. Eta beraz, pelikula film bakoitza desberdina da, eta film bakoitzak arazo desberdinak ekartzen ditu. Eta gainera, ni hainbat alditatik pasatu izan naiz. Zorionez, gaztaroa izan dut zinemagile gisa eta hor desahogatu egin naiz, desfogatu egin naiz. Orain ez da elipsi bat egiten dudala, eszena erotiko bat dagoenean, baina eszena erotiko mordoa idatzi egin ditut, eta momentu bat zuten oso garrantzitsua zen egitea edo eszena horrek zerbait kontatzen zuelako. Gaur egun beharrezko bada egingo luke, baina ni gaur kontatzen ari naizen istorioak ez dira, ez da hain ezin bestekoa bi pertsona maitasuna egiten erakustea. Gidoi batean beharrezkoa balin bada egingo dut, baina uste dut nire tentaldi handia dagoela hain barrokoa izan den pertsona baten gaindi bezala.
eta historio, hain muturrekoa kontatu ditudana, kontentzioa, eustea, nire buruari eustea ematen du zerbait negatiboa izan behar duela, baina kontrakoa da, estilo gisa, niretzat esan nahi du arazketa garbitzea. Eta Julietatik hasi nintzen bide horretan, hor askozera besti gutxiago zeuden, ez nintzen hain barrokoa, pertsonaia gutxiago sartzen hasi nintzen, eta ni, ze ez dago nire naturan eustea, kontentzioa, narratzaile gisa ezer egin nio nire, inposatu nire buruari, estilo horretan nabil oraindik. Egin du naiz, La habitación de al lado, kitz egiten du emakume bati buruz, hiltzorian dagoen mundu batean, gai serioa da, larria, ia funebrea esan diteke, saiatu naiz beste modu batean egiten, baina gaia berez, gaiak hurbildu zaitzake sentimentalismora eta melodramara, zoritxarrez da nik enuen ezer sentimentalean erori nahi. Eta Julian Muri, ben eta berez esan nion oizean, ben antipatikoa izateko, ez hitzekin mamu baten gisa, bandik ez da hil. Eta gainera bere umore txarra ere erakustea gaixoarekin. Kontentzio horretan, enuen melodramatismo horretan erori nahi. Beraz horrek aldaketak ekarri zituen eta erabakiz zoaz. Beti ere historioren arabera eta baita ere jadanik egin dituzun gauzekin eta errepikatu nahi ez dituzunak. Kontxitaren galdera bat hemen, kaixo denoi. Pedro zorionak guztiagatik, eskerrik asko. Zein da trikemailua? Ze trikemailu du Pedro Almodobarrek egungoa izaten jarraitzeko klasiko bat izanik? Modernoena izaten jarraitzen duzu, gaur egungoena zein da zure trikemailua? Bueno, eskerrik asko. Egia esan, errazena eta errazena eta ahalegin gutxiena eskatzen duena da gure kabuz jokatzea, espontaneoa izatea, mundu honetan asko sustatzen baita zuzentasun politikoa eta arriskuan dagoen zerbait da. Hau da, espontaneo izatea arriskuan dago, esan pentsatzen duzuna, jokatzea pentsatzen duzun bezala, eta norbait, iraindu sentitzen balin bada, senti dadila. Baina nik hasieratik izan naiz, nik banekien zehatz-mehatz Pepiluze umoregin nuelean edo Entre tinieblas, Espainiak ez dituela film horiek, espero, monja, filmek ez dute sekula funtzionatu. Hori ekoizleako esan zidan, lehenengo gauza esan zidana, ez du funtzionatu, Black Taxi suskenduta, trans batzuena gure tilda, eta nire film gogoko honetako bat, eta Black Narcissus, hor menaldi txiki bat egiten zaio, hau da, bera, modu batean Espainiak margotzen dituenean, hau da, erronka jotzen dio heriotzari. Eta plan hori, hain zuzen, ere Michael Powellen filmak iradoki zigun. Saiatu naiz beti ahalik eta espontaneoena izaten, eta honena izan da naturaltasun hori, baita ere zela hobekien funtzionatzen zuena merkatuan, beraz ez nuen arrazoirik aldatzeko. Eta gero, gainerakoa misterio hutsa da. Hau da, historio baten sorkuntza misterio hutsa da. Ez dakizu, hau da, nik sekula ez dakit. Eta beti hainbat filmekotzen ditut bilakaera modu batean edo bestean, baina txinpartori, ez? Hau da, zuk zerbait idaztera bultzatzen zaituena, eta hori, prozesu hori, egia esan oso misteriotsua da. Ni liluratu egiten hau sorkuntza une hori, baina misterioa da. Egin ezaketan gauza bakarra da postea. Nik ezakite klasiko egin dudan, baina egia da, publiko gazteenak beste referentzia batzuk dituena, ze publiko hori, filma datorrena nik ez du publiko hori ezagutzen, ezakit nolakoa diren. Nik ez dut Isabel handia ezagutzen, edo TikTokerrak ez dut ezagutzen. Ez naiz iritsi ere influencerretara.
Eta uste dut, noizbait, gustatuko litzaidake film bat egitea belaunaldi horien inguruan, baina egia esan, ikertzen hasi beharko nuke. Ez baitut harremanik haiekin. Baina, hala ere, pozten naiz, beraiek aurkitzea edo sentiberatasuna nahikoa izatea, nire filmek interesatzeko. Ustekabea da beti, eta oso misteriotsoa da beti, jendeari gustatzea eta ez gustatzea. Nik sekula ez dut ulertu. Hau da, gauza bat gertatzen denean edo bestea gertatzen denean. La flor de mi secretan badago esaldi oso garrantzitsua. Nik como baka sin zentzerro jarren nenion izenbura filmari. Mantxa hitz egiten du eta hango bakardadeaz, lurralde horretako bakardadeaz eta como baka sin zentzerro. Hori esan nahi du, hain zuzen, eta esan nire Agustini, nik uste dut pixkat hermetikoa, tokiko egia gertatzen ari naiz, hau bakarrik gertatzen da kilometro hauetan nire herrian. Beste izenburu bat arkitu nion, La Flor de mi Secreto, izenburu polita, baina New Yorken erakutsi zutenean zen esaldi ospatuenetako bat. Eta hobekien ulertzen zutena. Beraz, horrek esan nahi du bere burua izatea, hori da onena, norbera izatea hori da egin diteken gauzarik onena. Eta txarra balin bat zera, ona zara ere, bai. Zer orduan, ikusten duzun ondik datozen tiroak eta babestu egiten duzu zure burua. Paula, galdera bat hemen? Kaixo, ea bi mikrorekin, bueno, kaigatik, zorionak filmarekin, eta zorionak Donostia sari horregatik merezita duzu, baina baita ere merezi duzu urrezko maskorra, eta urrezko maskor bat egin dizu, bueno, ulertzen didazu. Emango dizut, galderekin aurretik, nahi duzunean, bai, hurbilduko naiz emango dizut, eta galdera bitartean ere egin, denbora aurrezteko. Gero ikusko zaituta alfombran zerbait duzuretzat, ze izangote da. Porque aquí se nos acabó la pintura, entonces no... Ez biratu hemen pintura bukatu zitzaigun, eskerrik asko. Kazetaritza, prekaritatea, eta Pedrok jasotzen du burrezko maskorra, eskerrik asko. Mientras me voy para allá te la pregunto, lo que te quería preguntar... Galdera horren egingo dizut. Ea, inoiz hotelen batean atentzioa deitu dizute ondoko gelatik eta zergatik. Ba ez, pentsa, ez horretan inoiz ez ditu droga nahikorik edo alkohol nahikorik hartu, ba ondoko gelatik niri deitzeko, atentzioa deitzeko. Gauza amerikarragoa da. Adibide espainiar bat gogoratu nahi dut, nego diskretoagoak gara. Eta nik uste dut, gehiagi pasatzen zaren gauetan, hainbeste toki daude joateko, hemen adibizu ondartza badago, eta gela egia esan, nik uste dut erabiltzen dugula beste, Leonardo DiCaprio baina erabiltzen duena baina gutxiago festa bat egiteko, eta altzari guztia puskatzeko. Gregorio, todavía has levantado la mano, sí. Gregorio, hemen belintxon, eskua altxatu. Hola, felicidades Pedro por... Kaixo, mila esker, Pedro firmagatik. Hemen atzean nago. Enez zuti jarriko bestera ordenagailura horiko zait. Jon Turturro gogoeta bat egiten du amaiera aldera. Uste dut, zure diskursoaren zati dela, hau da zu zarela. Eta arratsaldean Pedro Sánchez dator sarira. Beraz, zer esango diozu Pedro Sánchezi? Bera de presidenta uste duzu, berari gogorarazi beharko genila zerari dan gertatzen eta zuzendu beharko luketena. Bueno, gure presidenta ezagutzen dut, eta badakit gaur datorrela, nik asko eskertzen diot. Hau da, ulertu behar da, kulturari ematen dion babes gisa. Ze beti ez da horrela egiten. Hau da, nire erakusketa udaleko parte batean dago, baina alkate jauna oraindik ez da jun erakusketa ikustera. Bai, gauza hauek gertatzen dira gainera esan behar dut, aprobetxatzen dut.
erakusketa Manuela Carmenaren burutazioa izan zen, ezin izan zen bukatu beraz zegoenean alkate Andre gisa eta egokitu zaie. Les ha venido un éxito descomunal. Beraz, arrakasta ikaragarria izan dute, opari bat izan da azken batean, doainik. Beraz, uste dut, ez da, nik diskurtso bat dut prest, eskerrak emateko, sariagatik eta gainera, gizon bat dut gure presidente izateaz gainera, Europan eta Estatu Batuetan deitzen diote Mr. Handsome, guapo jauna, ulertuko duzua. Beraz, gauza asko eskatu beharko genioke. Ezaugarri dituen gizon bati maila politikoan eta maila fisikoan ere bai. Beraz, esan behar dut, erdi petarda bihurtzen bana, ez erdi zinemagile, sari bat aitortzen duena, aukera asko eskaintzen zaizkit gaur gauean egiteko. Kabaretetik hasi, eta ni hasiera batean oso kabaret zalean nintzen. Edo erabaki zerbait serioagoa. Hau da, ze arazo, Jon Turturrok aipatzen dituen arazoiek, Gregorio. Eta nik Jon Turturroren hautsean nago noski, uste baitut une honetan, hauteskunde bat izateko garaian daudela, oso ondo irudikatzen batu Estatu Batuetan gertatzen dena. Jon Turturrok esaten du fedea galdu dut gizakiengan. Oso gogorra da hori esatea, baina segurenez arrazoi du esateko. Eta gero esaten duenean, gizarte bati gertadakioken gauzarik okerrena dela, ultra eskuina, liberalismo basatienarekin aurkitzea, bi elementu horiek, gaur egun gertatzen den bezala eskutik baldin badoaz, bakarrik pentsa genezake erabaki okerrenak hartuko dituztela gu guztiontzat. Hau da, Estatu Batuen arazoa ez da bakarrik erabakitzen duenak eragin izango dela berenengan gugan ere bai. Nik hauteskundeetan botoa eman nahi nuke. Eta Europan oro har, beraz, arazo bada, pilpilean dagoen arazoa da, eta eztabaidatzen jarritu behar dugu. Ultra eskuin gero eta zabalagoa dagoen bakoitzean negazionista izaten jarritzen duena. Niri lan handia ematen dit, ultra eskuinean pentsatzen dudanean eta ze gorakada duen mundu osoan. Nik eta ben ultrakatolikoak dira gutxienez Espainiarrakoak ezagutzen ditugunak. Nik nire burari galdetzen diot. Gainera zer ikusia du film honekin. Ni ateoa naiz, baina 10 manamenduak ikasi ditut, ezik eta txarra izan nuelako apaizekin badago manamendu bat, urkoari laguntzea. Ni galdetuko nuke pertsona hauek, ultra eskuina hau, eta neoliberalismo honek pentsatzen aldute beren seme-alengan, bilobengan, nik uste dut ez, ze mundu utziko diete ondorengoi. Eta odolarreman gutxiago dutenei begiratuta film hau, film honek, behin da baino gehiago entzun dudan gauza bat atzo entzun nuen zerbait errepikatzen du. Empatia hitza. Harrigarria bada ere, idatzita daukat diskurtsoak gaur gauerako. Gauza batzuk aldatu egin behar ditut. Ze aurkitu dut, badirela hainbat film daudela, heriotzaz hitz egiten dutena, ez Donostia zinemaldi hau. Nik uste dut historiara pasa daitekela, non asko errepikatu zen, eta oso modu zintzoan, empatiaren balioa, norbaiti laguntzeko balioa behar duenean. Batzuetan hori baita egin dezakegun gauzarik onena. Eta gainera, hilkortasuna denok bai gaute horretarako kondenatuta. Eta ez da bai da horrek aurrera egin behar du. Espainiak badulako lege bat, eutanasiari buruz, 4. herrialdea da, eta ez da bai da hori pilpilean dago, baina atzo ere Costa Gabrasek esan zidan, erlijio guztien kontra dago. Hau da, norbanakoa da benetan bere bizitzaren jaun eta jabe, ala izaten jarraitu behar du. Eta
bizitasun ekintzak gisa. Film honetan gertatzen dena, adibidez, Tilda Swintonen pertsonaiarekin. Beraz, gauza asko daudenik ulertzen ez ditudanak, eta mezuaren barruan daudenak, film honen barruan. Eta da esate baterako, ez aldaketa klimatiko, baizik eta aldaketa klimatikoak ere eragina izango du beste herrialde batzuetan guri baino gehiago, esate baterako. Hau da, Afrikak bere ingurubar geografikoengatik, Europa baino lehenago, askoz ere zailagoa izango da han bizitzea. Beraz, ari gara herrialde batean pentsatzen non alderdi bati okurritu dintzaio, immigrazioaren kontra iteko modurik onena dela armada bialtzea, tein sore gixatatatzea tortzen diren aur hoiek. Beraz, astakeria galanta da. Hau da, zerbait benetan ergela da. Zentzu gabe, hau da, mutiko bat Espainien baditzen ez du inolako zentzurik. Baina erabat injustua da, ez da zilegia nire filmak ez egiten du besoak zabaltzeaz eta akompainamendu bat egiteaz eta gaina mezu hori aplikatu dezakegu, erabili dezakegu eta bizitzan denak bezala onurak harriko digu. Julian zelantzati hasten da, beldurrez hasten da ez dago ziur, ea gauzari zuzenen egiten ari den, adiskerak eskatzen dio, bera ere abenturazalea da. Baina eskuzabaltasunak beti norberarengan ditu ondorioak eta Espainian herrialde hutsa da provintzia askotan, herrialde honek eskulana behar du, Europan bezala. Beraz, imigranteak, pertsona migranteak ongi etorriak izan behar dute, eta haiei esker gure herrialdea, eta ni ere, bai, gu zahartzen ari gara. Gu oso zarrak gara herri honetan, Tilda, beste belaunaldiak baina zaharragoak. Bata ez bestekoa, adinaren batez bestekoa dakizuen bezala zaharkitua dago. Odol berria izango litzateke Espainia bizi berrituko luke. Eta gainera badira hainbat arazo konponduko lituzkenak. Bueno, hori dena dago filman, espero dut ikusiko duzuela kargauean. Baina nik ez dut inoiz, Madres Paralelasen ere gai hau landu nahi nuen, baina filmak politikoak dira, izan gabe Pepi Lucimon film politikoa zen, eta ni hasi nintzen Francoren etzegoenetik. Nik Franco ez diot aitortzen ere oroitzapenaren itzala. Nire mendeku pertsonala zen diktaduraren kontra, horrek ez du esan nahi oroimena memoria galdu dudanik errekuperatu egiten dut, une horretan ere bai. Eta esaten ari nintzen Pepi Lucimon edo Laberinto de Pasiones, guztez hedonistak diren filmak, film popak dira, bazuten jadanik mezu inplizito bat. Hau da, nire filmek denek dute mezu inplizitua. Hau da, askatasuna. Ni egilek naizen aldetik, entretenitzeko ezin dut hitz egin arazoak ez dituzten pertsonez edo familia zoriontsuez. Muturreko egoerak sortu behar ditut, gai bat izateko, hitz egiteko bestela aspergarria da. Nik ez dut bikotekide zoriontsuan eta familia zoriontsuan sinisten. Baina, komplikazio asko sortu ditut nire pertsonaientza, baina egile gisa erabateko autonomia morala eman diet pertsonaia guztiei. Eta berdin zion ze estatu soziala zuten edo nondi zetozen. Beraz, nahi nuen nire pertsonaiak libreak izatea, ni izan nintzen bezala idazteko orduan. Vamos a hacer una última pregunta. Azken galdera bat, Nerea, denbora daramazu zait, eskerrik asko.
Bueno, zorionak Nerea Perez naiz, Movistar Plusekoa. Beste galdera bat gain behar nuen, baina asko interesatu izan duzuna, ez dut familia zoriontsuan sinesten, eta ez da ere maitasun zoriontsuetan, zoriontasun uneak daudenik ere sentitu izan ditut, baina zoriona ieskorra da. Eta batez ere, imaginatu emakume bat eta gizon bat oso moldatzen direnak goiz-goizetik. Zer kontatzen duzu? Baina film hau adiskidetasun zoriontsu bati buruzkoa da, sinesten duzu adiskidetasun zoriontsuetan amaiera arte zurekin daudenak? Bai, adiskidetasun batez diardu, eta bai, zoriontsu sentitu behar duzu lagun bat duzunean, baina adiskidetasun hori urte batzuen ondoren berreskuratzen da muturreko egoera batean. Hori da aldatzen dena, eta hori denik kontatzen dudan historia. Hau da, izango balitze bi nesken adiskidetasuna aspaldi ikusten ez direnak, eta kafe bat hartzen dutenak, eta beren bizitza elkarri kontatzen diona, gutxi dago kontatzeko. Baina hauetako batean bat auto zigortu dago hiltzeko, eta beste ere proposatzen dio lagun diezaiola azken asteetan. Beraz, hor historia badago kontatzeko, heriotzari buruz, historia badago kontatzeko eta gogoeta egiteko, adiskidetasunaz gain, eta uste dut, zenbaitetan, sentimendurik onenetakoa dela. Gu gizakiok dugunak uste dut, amaitasunatik harago doala eta senideetasunetik, ze ez du maitasun harreman batek dituen arazoak, naiz eta adiskidetasuna film honetan ikusi bezala beste sentimendu horiek ere zeharkatzen dituen. Hau da, adiskidetasun horretan azkenean ia biak bihurtu dira pertsona berbera. Hor transferentzia bat dago Tildaren pertsonaietik Julian Mooreren pertsonaien gana. Hau da, sortuz joan dena azken asteetan. Azken eszenetan Julian polizia fundamentalistatik ematen du sail beltzetako emakume dela, porlan beltzez ematen du eta indar hori Tildatik heredatu du. Beraz, bai, adiskidetasuna bai ospatu egin behar da bion artekoa noski, baina badute arazo handi bat, eta hor noani agertzen ez ni erratzaile gisa. Eskerrik asko, hementxe utzi behar dugu Prentsaurrekoa, eskerrik asko.